Hasi baino lehen, esatea izugarri ikastenari naizela ni bintzat, gaur goitzeko egitarauarekin eta programarekin, eta ere barkamena eskatu nahi nizuen, barkamena, eske jarri dut japo bat, agertzen diena lanbidei buruz hitz egin dugu lehen, eta agertzen dira aurren marrazki batzuk lanbideak marrazten. Orduan, pues, saiatuko naiz desmontatzen, bale? Igual ez da posible, baina, bueno. Saiatuko naiz ere gatazka pizka bat sortzen. Ze orain arte iruditzen zait, ikusi ditugun ideia guztia diala norabide bakarrekoak, eta nik hitz egingo dut eskolae programaren inguruan, eta eskolae da programa bat, eskolae sistematizatua dagoena. Orokorra eta integrala dena Nafarroako Hezkuntza Departamentu osoan zehar. Zer gertatzen da hemen? Eskolae berez martxan jartzen dela Iruñako auzo proletalgo edo ezkerreko joera duen batean, martxan jartzen dela ere Tuterako ikastetxe publiko eta 80% langileri Zaragozakoa duenan, eta jartzen dela ere martxan erregimenaren oinordeko diren ikastetxe itunpeko guzti horietan. Orduan, hor martxan, hor lanean egon garen ontzat, izan da nahiko anitza. Hori, eskolae martxan jartzen da, 16-17 ikasturtean diseinatzen da, 17-18 ikasturtean pilotajea egiten da 10-12 ikastetxetan, nik zortea daukat hor parte hartzeko ikasle gisa, eta gero hurrengo ikasturtetan tutore izan naiz programa horretan. Pilotaje hori egiten da, zerri begira, horren funtzionamentua eta eraginkortasuna ikusteko, eta gero sistematizazio hori nola egingo den ondorioztatzeko, ez? Orduan, lehendabiziko ikasturtea oso polita da, pilotajea ikastetxek aukeratzu dute martxan jartzea, mundu guztia topera, eta hurrengoan ematen da sistematizazio hori. Eta ja ez da inpolita, noski. Ez da inpolita, ze azkenean hori sartzen garaia ikastetxe mota guzti horiekin, eta ematen dira egoera batzuk, nun gutxienez gatazkatsuak diren, ez? Hor, hori konkapa dena erregio eskolen federakuntzak edo guraso elkarteak eramaten du eskola de programa epaitegietara, sortzen da liskar bat, hainbat pertsona tutorizatu deitzen gaituzte epaitegietara, eta egia esan dela zerbait ulertu ez duguna, gero sartuko gara, nahi baduzu pixkat horretan. Baina, bai jarraitzen duela bere garapenak, eta bai ere egia dela, azkenean derrigortasun hori pixkat ez baian jartzen dela, baina bai Nafarroako eskola guztietan edo gehienetan martxan jartzen dela programa, eta hori da garantzitsuena nik uste. Azkenean, lortzen dugulako irakaslego guztia eskietza txip horretan jartzea. Naiz eta askoren kasuan, gutxiren kasuan konturatzeko den ez dutela nahi hori ikasi edo horri uko egin nahi diotela. Esaten nuena, eskolaek egiten duena da jarraipen orokor bat ikasturte osoan zehar, ibilbide bat, bidai bat, lau ardatzen inguruan, eta honen interesgarriena nik bizi izan dudan bezala bintzat da, ardatz bat behar duzula hurrengora pausua emateko, ez? Hori, sartzen naiz lehendabizikoan, eta esaten nuena hemen irakurtzen dira, aztertzen dira batez ere ikasgeletan erreproduzitzen diren genero estereotipo nagusienak, eta egia esan hauek beharrezkoak diala, hauek deseraikitzea beharrezkoa da hurrengo pausua emateko, ez? Hurrengo ardatzetan konstiente izateko lantzen ari garena honekin dijoala. Eta hori ikusten den garapena da benetan interesgarria. Batez ere hori egiten dugulako, azkenean 3 urtetatik hasita, batxilergo 2. mailaraino lantzen dela, eta daukala ibilbide bat, jarraikortasun bat dauka. Eta nik departamentu batek, hezkuntza departamentu batek hori asumitzea, kriston lan potentea da. Genero estereotipoekin loturik, anekdota bat izan nuen nik, Irurtzuneko eskolan duela 3 urte, eta 3 urteko gelan sartzen nintzen laguntzak ematen, eta anekdota, ikusi nuena, besterik gabe, sartu nintzen gelara eta zeuden mutil rola asumitzen zuten pertsona guzti horiek, saltoka, jotzen, jolasten ez dakize, eta neskan rola asumitzen zuten guzti horiek, aldiz, txoko batean,
panpinekin jolasten eta ni. 3 hilabete daramatzate eskolan, eta hau ikusi behar izatea. Eta esaten nuen ez dakit etxetik egari beharko lukete, imaginatze dut, porque eskolan hori ikastea 3 hilabetetan 3 urteko aurrek ezin eskola iruditzen zait, baino gogorra, esate duzu, 3 urtekin ja hori ekartzea edo hori bizi izatea, hori asumitze horretan zaila, ez? Gero bigarren ardatzari dagokionez, autonomia eta independentzia pertsonaren esparrua lantzen du, pixkat enpleguarekin loturiko guzti horrekin, hemen baduzu diapo bat, baino marrazkien hau zen. Ez, justo ariketa konkretu bat etorri zitzaidan burura, batez ere ibilbide hori ikusteko, ez? Azkenean nik hau, eskola egaratzen duzun momentuan, praktikan jarduera multzo bat eskaintzen zaizu, eta zuk erabakitzen duzu gutxi gora bera zein eraman praktikara ikasgelan, eta nik hau izan duen esanguragarritasunagatik eraman izan dut aurrera pare bat ikasturtetan. Eta zer da, eskatzen zaie besterik gabe, hori, lanbideak marraztea, ez? Eta gero izena jartzea. Orduan, eskatzen zaie, hegazkinak idatzen dituen pertsona, kasu honetan Pako, zuri gauzak irakasten dizkizun pertsona, Judit, zua itzatzen duen pertsona dela Pablo eta zaintzen zaituen pertsona dela Maria. Eta igual, ni super oso ados nago lehen aipatu denarekin, baina esan nahi duena da, azkenean irakurketa azkar bat egiteko garaian oso esanguratsua dela ikusten dena hemen, ez? Eta hori gero ere ibilbidea aurrera dijoan enean, konturatzen hasten diala aurrak, desera ikuntza honetaz, ez? Azkenean, ez dutela zertan horrela izan behar. Karo, hau, marrazki hau dira, 7-8 urteko aurrek egindakoak, orduan, zaila da ere, azkenean bizi izan dituzten ereduak edo ikusi dutena izan da, hau, ez dakit? Bueno. Hirugarren ardatzari dagokionez, lidergoa parte hartzea eta alduntzeari dagokiona, interesgarria da ere, hau, azkenean jartzen duzuna da erdigunean pertsona, ez? Saiatzen zara bintzat. Orain arte ikusten baldin badugu ikasgeletan, batez ere lehen hezkuntzan nik bintzat hola bizi izan dut, ikusten dugun parte hartzea askotan da maskulinizatua edo beti ez, erdigunean jartzen dela mutila hainbat egoeretan. Bai lidergoari dagokionez, bai parte hartzeari dagokionez eta bai alduntzeari dagokionez. Baina eskolaek eskaintzen duen irakurketa hori da, azkenean pertsonarena, ez? Ezain beste, emakumearen figura zentroan jartzearena, baizik eta bakoitzain nortasunak, afizioak eta gustatzen zaizkion gauzak erdigunera ekartzea, ez? Eta horretarako, jarduera proposamen bat dago ere nahiko interesgarria dena. Eta azkeneko ardatzari dagokionez hitz egiten du sexualitatea eta tratu honen inguruan. Ni egia esan hau garatu ala pare bat ikasturtetan tutore gisa, baino goizean entzun duguna, ezin naiz liga horretan sartu ez dut asko esateko horren inguruan. Baino bai iruditzen zaidala, ere saiatzen dela desmontatzen orain arte bizi izan dugun eredu patriarkal guzti hori modu transversal batean, ez? Horretarako jartzen ditu erdigunean gorputza, norberaren jatorria eta nortasunaren eraikitze hori, zertarako lantzeko prebentzio hori lehen hitz egin dana, nondik harremanekiko etikaren ikuspegitik eta harreman afektibo sexualetik. Ardatza hau izan da benetan sortu duena, haizeak arrotu dituena eta sortu duena hautsak mugitzea eta guzti hori, ez, Nafarroako kasuan. Hor, hainbat eredu daude, hainbat adibide daude jarduera batzuenak, noski hori lehen esan duguna, regimenaren oinordeko diren horiek ez dituztenak positibotat hartzen, eta horren ondorioz gatazka sortu zena, ez? Eta honi loturik, asko hitz egin da gai honen inguruan gaur goizean, baina nire iruditzen zitzaidan garrantzitsua, ez? Orokortasunaren ikuspegitik behatzeak eskatzen duena da bizigaren jendartearen analisi bat egitea. Eta zer esan nahi du horrek? Askotan gu marko hauetan elkartzeak ez duela esan nahi bizigaren jendartea horrelakoa denik. Eta nahi sentsazio bat da, baina iruditzen zai batzutan saiatzen gaela
aurrera pausu oso edo luzeagirako helburu oso urrunak jartzen, pentsatu gabe bizigaren jendartea zelakoa den propioki, ez? Eta honetarako ere du, adibide batzu daude, adibide bat da legea, ez? Orain egun batzuk Madrilen aurreratea bazuten legea, ez dakit, azkenean aurreratea dute, edo bazuten martxan jartzeko ja lehendabiziko hitza hartzea, baina hor kontutan hartu behar da, ordezkatzen gaituzten 140 baino gehiago kontran dagoela horrekin, LGTBIQ+ legearen horrekin, eta ni oso ados nago hori kaletik atera behar den zerbait dela, baina kontutan hartu behar dugu. Eta berdin kontutan hartu behar dugu, Nafarroan programa hau martxan jarri zen momentuan, jende asko kontran zegoela. Eta horri, zentzugabekeri horri aurre egiteko modua gura izan da lan egitea. Ez dugu, hori da gure modua. Eta gu sinisten duguna, baina bai dela kontutan hartu beharrekoa, ez? Eta, bukatzeko ez dakit, zoma denbora geratzen zaidan, baina, bukatuko dut ja, bi edo hiru izango dira. Datuak asko gustatzen zaizkit, eta ibili naiz azken asteetan pixkat begiratzen, ze oso esanguratsua da, ez? Azkenean ikusten duguna. Nafarroak hezkuntzarako eskaintze ditu 757 milioi euro. Horietatik 405.000 euro ezkietza partidarako. EAen 3.000 eta 1 milioi eskaintzen dira hezkuntzarako, eta horietatik 150.000 euro ezkidetzarako, ez? Gero beste alde batetik aztertut pizkat ezkidetzara eskaintzen den dirua errenta egiten dugun pertsona bakoitzeko, eta Nafarroan da 80 zentimo eta EAen 10 pertsona bakoitzeko. Gero, askok diru gehiago jarriko dugu, egingo dugu ez modu batez, baina, Eta, nire ustez oso esanguratsuak dira, datua batzutan aspergarriak dira, baina beste askotan dira esanguratsuak. Eta ja, konparatiba horretan sartuta, Nafarroa eta EAren arteko konparatiba horretan sartuta, nik biak bizi izan dituz, orain erkidegoan nago lanean, eta izan dut aukera, ezkietza garatzen den proiektua, nola garatzen den ikusteko ikastetxe publikoetan, eta ez dakizuen edo ez, baina izaten da gutxi gora bera, 2.000 euroko diru laguntza bat ematen zaio ikastetxeari, jartzeko ezkietza arduradun bat, baina gero diruak entzen dana, eta proiektu oso finkoak aurrera eramateko, ikastetxeko ezkietza proiektu aurrera eramateko, eta askotan gertatzen dena zer da, pertsona hori bakorri dagoela, ateratzen dituela egun konkretu horiek aurrera, lehen hitz egindakoak, eta hor geratzen dela, ez? Eta hortik eta 2 urtetara pertsona hori onaino baldin badago eta ez baldu berritu nahi, hor geratzen dela. Eta aldiz Nafarroan behintzat ikusten dana da, benetan gobernuan dagoen jendeak sinisten baldin badu honetan, behintzat bermatuta dagoela ezkietza prozesu bat ematea ikasturte guztietan zehar, eskola guztietan zehar, eta azten zarenetik bukaerara arte, ez? Orduan, ni beti izan naiz pentsatzekoa, kaletik hasi behar diela, ez? Azkenean, errebindikazioa eta iraultza kaletik hasi behar dela, baina instituzioetatik ez bada laguntzarik izaten, zaila izaten dela, ez? Denaren hori jarraituko dugu, ezkidetza ikasgeletan txertatzen, eta horretan sinisten, nik pentsatu uste dalako dela, nik sinisten duan jendartea delako, eta besterik ez, eskerrik asko.